Eta hirugarren bikotie Aizpurutxo eta Aiatik Xabier Etxani Zulazia eta Ainara Zaizar Zuloaga. Infernuetakoak elarre bihurtu nahi dugu plaza, zuaren beroa eta zuen txaloen oihartzuna. Auspotu bizitza, ametxez jositako paradisu bihurtu nahi dugu plaza, bihotzak taupaka eta oinak airean egan dantza. Auspotu bizitza, auspotu bizitza. Eta mila desafio bizuetani trikitio txendezio izan desertu aiz eta euri jario, dena eman arren denak ez du balio. Goiz hasi ginen gure auspoak berotzen, goizta gauetan hondarralea jasotzen, basamortua ez denez inoiz lainotzen, ez da ametxik izerdi gabe lortzen. Tanta
sortzen omen da bidea. Kanta baten badu doinu bat gordea, txapelketetan hartu genuen moldea, horren itzala ez da dena horrea. Bagoaz mendian gora, ai ezin utzi, bidez idorrik albora, trikiti hotxa, heltzen baita edonora, ta gelditzen du arimaren denbora. Ilunez jantzi zinena, zu parez pare, horre xeri